Martxan daude, honen berri Ados? eman dugu. Mhm. A ber, Baina aurkitzen. gaia edo nik Bai, etxe esango eh, dut izenburua, joan zait eta zer ekarriko liguke euskarazko streaming plataforma batek. hori da Goiburu galdera. horrekin Mhm. Euskaltzaindiak eta Iruñeko Komunikabideak Fundazioak Iruñean ari dira barriketan honetaz, Bai. eta bueno, bai, kontu desberdina, pantailak euskarazeko errebindikazioa hor dago, Mhm. baita ere bikoiztaileen ikuspegia ere bai, bi Ah, begira. elkartetik, Mhm. herri telebista batzuk ere martxan dabiltzanak Kanaldude, Ipar Euskal Herrian eta Tokikon Federazioa Hego Euskal Herrikoa, hor Mhm. ere daude, eta hain zuzen ere gaur beste albiste bat atera dugu sustatu, Kanaldude webgunea berritu duela, Ah, begira. eta bere zabalkundea ere zabalduko duela, zenbait kable telekomunikazio erakunderekin Ipar Euskal Herrian bere seinalia iritsingo da, Mhm. hainbat etxetara. Begira. Hori gaurko albiste bat, baina bueno, honekin lotuta. Eta baita ere, bertan EITBek ere badauka parte bat, Mhm. eta bueno, akaso jasoko ditugu oihartzunak zer izan dan bertan, beste kronika batzuk edo argitaratuko dira, baina bueno, EITB zerbaitetan badagoela hau aurretik ere publikatu izan dugu, primeran izeneko streaming plataforma bat Bai. antolatzen nahi dela, eta pentsatzen dut EITBko ordezkariak dela Maite Goñi kasu honetan, ba Bai. horretaz jardungo duela, ez? Baina hau be laster behintzat iragarri zenez ikusiko da, eta uztailean, ba pare bat hilabete barru, Begira. aproba fasean hasiko zela iragarri zen, 2000 Mhm. orduko eduki batzuk, eta jakin dakizkigun datuagatik, esan direnak, ehuneko 75 euskaraz izateko eduki, primeran horretan edukiak ala izango Mhm. dira, dana plataforma izen marka hori nahieran den bezala, ba, primeran izango da Mhm. orain, baina aukiko ditu adar batzuk, podcasten edo audioaren aldea pixkat Ados. aparte egongo da, Mhm. zegoen ere pixkat ondo antolatuta dauka hori, EITBek egia esan da. Eta gero ikusi makusi izeneko bertsio paralelo bat izango du eduki filtratuekin aurrentzako aproposa. Ah, begira. Hori ere Mhm. ondo pentsatua dirudi. Eta beste esperimentu batzuk ere iragarri dira primeran delako plataforma honekin, Eskandinaviako plataforma batekin elkarlanean, hainbat lan bertako hizkuntzetan egongo dira, baina Bai. euskaraz azpidatziko direla. Eta Mhm. orduan ikusteko aukera handiala. Eta bueno, Aurrera pausok ematen ari direla. bai, eta eskubideen aldetik ere bai. Hemen, claro, gauzak gaur egunean ekoizten dira eta modakoak, eta daude bata plataforma batean, bestean, Mhm. eta zine ekoizpenak ere, segun ze plataformak produkzioan ekoizten duen, ba, gero eskubidea han dago agertzeko. Bai. Adibidez, Netflixek errementari edo handia Bai. izeneko euskarazko filmen produkzioan dirua jarri zuen, eta dauka Netflixen daude. Netflixen Begira. plataforman daude, ez daude nahi eranen TV-koan, primeran delakoan egongo dira, ba, klaro, kasu horretan negoziatu egin behar dira eskubide horiek. Baina kontua da, ITBek iragarri duela, behintzat, gaur egunean, EITB agertzen bada Bai. produkzioan, edo Eusko Jaurlaritzak ere bai Mhm. jartzen baldin badu diru publikoa ekoizpenean, eta hala izaten da, hemen Euskal Herrian egiten direnean, Hori da. egongo dala, bale, honek beste plataforma batzuetan ere egon dadila, Ah, begira. bere Mhm. zine zikloa bukatzen denean, telebista zikloa hasten denean egon dadila delako plataforma batean, baina primeran delakoan ere bai, eta zentzuzkoa iruditzen zait. Bintzat, Mhm. euskerazko audio edo euskerazko testua daukan, eta hemen diru publikoz ekoiztu bada, Hori da, hemen behintzat hemengo plataformetan. euskarazko plataforma publiko batean, EITB-renean, logikoki, Bai. egotea, ba, nik ondo ikusten dut, eta bueno, igual horretaz ari dira orain, momentu honetan Iruñean, ikusiko Honen berri ditugu izango dugu. kronikak, eta kroniketatik ezer berri hartzen badugu, beste artikulutxo bat ere idatziko dugu. Bueno, ba hortxe, ba martxan dagoen jardunaldia, eta hori ez, galdera bat ez, zer ekarriko liguke euskarazko streaming plataforma Bai, batek. hori da. Ba,
ze ekartzen du, ze ondorio ateratzen dituzten. Bueno, lehenengo jardunaldi ondorioak, horiek. eta plataforma hori ere probetan, hain urrutit Mhm. ez dagoela, esan dizut, uztailerako agindu zen, oin dela Bai. aste batzuk. Mhm. Bueno, hortxe, lehenengo bi albistetxoak aipatuta, eta gaurko tartearen amaierara iristeko beste bat ere baduzu, ezta, Luisjo? Bai, bueno, joan den asteko albiste bat izan zen, Mhm. Arnaut Oienart zuberotarraren 17. mendeko testu berri batzuk agertu Ah, zirela, eta, bueno, Gidor Bilbao filologo eta irakasleak aurkitu zituen, eta, bueno, pues, publikatu dira, aztertu ditu. Bueno, ibili da horretan, bizpahiru urte, bazeukala zantzua poema horiek hor zeudela, mhm. eta egin du bere ikerketa eta argitalpen txukun bat. Kontua da, kontakizun bat egin zuela, Euskal Idazleen Elkarteak elkarrezketatu zuen Bai. aurkitzailea, Gidor Bilbao, eta nola bilatu duen, eta berak bere burua perbertsiotxo bat daukala esan du egileak, Mhm. eta pixka bere burua deskribatu du liburutegiko sagutxo bat bezala, pixka bakizu figura hori zer Bai. dan, ez? Mhm. Liburutegian belia biltzen dan ikertzaile, temati, Bai. baina jator eta beharrezko hori, ezta? Bai, Baina, eso. 20. mendera egokituta, ze interneten dauden sareko biltegietan ibili da, eta ale bat hemen. Konparatu beste alearekin eman, han. Hemen irudi digitalarekin ikusi, azala, hau, ale honek azal badauka, baina besteak beste azal badauka, orduan Begira. dizberdina da, eta horrela, elkarrizketan gainera baliabide batzuk aipatzen ditu, Bai. Frantziako katalogo kolektiboa, ez dakiz euskariana, europeana, bilketa, alako termino batzuk, eta orduan hori atara dugu artikulu batean, Begira. norbaitek arakatu nahi baldin badu, ez? Gaina pista batzuk ematen ditu Gidor Bilbaok, ez bakarrik, ez du bilatzen Oienart edo euskara, baizik eta bizkaiensis, baskonum, olako Mhm. Baskonia, alako terminoak bilatuz, Ados. aurkikuntzak egite ditu. Eta, bueno, sartuko gara unetxo baten, ez dugu improvisatuko, baina atzo, benetan esate dizut, honi dedikatu niola, 20 minutu, Bai. eta 20 minutuan ze aurkitu daiteken. Ados. Gidor Bilbaok emandako helbide hau, eta hemen ibili nintzen, hemen artikulotik Mhm. hori atara dugu, eta noa lotura horietako batean, partekatuko dut, adibidez, a ver, momentutxo bat, bueno, Gidor Bilbaok aipatzen duen lehenengoa, dala Frantziako katalogo kolektiboa. Bai. Hango kultura ministerioak, edo ez dakit artxibo nazionalak, edo lako zerbaitek, Mhm. antolatu duen zerbait, kargatzen zaidan, partekatu nahi dut. Baina ez dakit. Kontxo. Bueno, beste batera joango naiz, orain ez zait hori irekitzen eta. Bai, pixkat kostau zaio, nire bai bilatzen naiz Ez, eta... bueno, beste bat. Espainiakoa, Biblioteca Virtual del Patrimonio Bibliográfico. Hau ere hor dago, eta Bai. hau bai partekatuko dut, Ados. utzi dazu, pantalla partekatzea egiten, Twitchetik ikusi dadin, Bai. eta deskribatu dezagun. Hortxe. Hortxe daukagu, pantalla bat, eta, bueno, hemen egin nuena zan, 18. mendeko euskal autore baten izena jarri, Kardaberaz. Ados. Hau, institutuan ikasi nuenetik, gogoratzen nuen izen bat, Bai. Kardaberaz bilatzen dut, bilaketari eman, eta horra gertzen zaizkit zenbait... Bi artxibo. Bai. Mhm. Aita San Inazio Loiolakoren ejerzizioak beren konsiderazio eta afektuarekin, eta justuen ispilua argia santuen erretratu bizitza. Klikatzen badugu batean, hementxe dago. Ikusten alda? PDF formatuan dago. Ikusten alda? Ez da ikusten. A ber, niri iriki zait PDF-a,
Baina Orain bai, orain bai, ez? Hor, orain bai. San Luis, ez? Bai. Agertzen da letra handiekin, Mhm. santuen artean importanteena, nire iritziz. Bueno, barkatu txiste txarra, baina hemen dago, eta 160 horriak hementxe daude. Orduan, aurrera noa, eta letra handi eta irakurgarriarekin, 18. mendeko testu bat. Orduan, halako ale bat, topatzen bauzu toki baten, baina beste baten, pixkat azala desberdina da, badauka, Bai. hortikan iritsi zan. Gure laguna, konklusiora, Mhm. igual edukian ere horri bat edo gehiago dago, eta hola aurkitu zuen zera. Ba, begira. Orduan, frantziazko katalogoak ez dit funtzionatu, baina beste bat aipatzen dana. Euskarian, hau dala Bai. Euskal Jaurlaritzaren ekimen bat. Sartzen naiz hemen. Oso kuriosoa da. Euskariana, eta hemen bilatuko dugu, atzo egindako aprobagatik, Mhm. Etxepare bilatuko dugu, Bai. lehenengo autorea publikatu zuena, imprentaren garaian, zera, bilaketa bat, eta ale Hori dira. mordoska bat hemen, batzuek beste Etxepare batzuk ere badira, ez Bernat Etxepare baizik eta Jen Etxepare ere bai, Juan Ezquero berago. Bueno, pues hementxe dago lingua baskonun primitia, zala ale hori, ezta? Eta Bai. honetan Hau ere ere PDF formatuan. edo formatu ikusgarri batean behintzat uste dut, ez? Hemen aldamenek, bueno, berriro ere aldamenean ireki zait, baina ikusiko dugu, partekatuko dut hemen ere, Begira. horri 74 horrekin juteko moduan, handitu dezaket, azkenengo horrira Hoi ez, noa, bai. bueno, a ber, pixka, eta nun galdu naiz. Bueno, pues hortxe, Begira. imprimatur bat, parlament, frantzesez izeneko, azken hitz badauka liburuak, eta, bueno, pues, beste bat. Beste ejemplu bat, Euskal Herrian dagoen biltegi batekoa. Bai. Bilketa deitzen dana. Hau ere, hartuko dut, kopiatzen dut, kargatzen dut hemen, bilketa, hau uste dut Baionako Unibertsitateari lotutako ekimen bat dela, agertu zaigu, bueno, hemen bilaketa egin beharrean, egin dituen klik pare bat. Ados. Dokumentu guztiak klikatzen dugu, irekitzen zaigu, beren barne horri bat, kukiak onartuko ditugu, nola ez, egiletara noa, kasu honetan. Ez da ikusten, Luischo? Ez da klikatu. Aldamenera juntzeit berriro ere. Ados. Bueno, vale. Bueno, ez que ben nabil klikatzen eta PDF bat irekitzen da beste horri baten, baina, bueno, banator, Iritsiko gara. Bai, 3 urratsetan, iritsiko gara, dokumentu guztiak egileak eta Arnautu haien art. Hemen dago, eta berari buruzko lanak hemen daude, eta bere lan importantena, notiti autrizko edo bere atxotitzak ikusi dezagun. Atxotitzen eskuizkribua. Beste horri batean irikitzen. Beste horri batean, baina ekarriko dut, ekarriko dut. Pixka tardatzen duen, orduan, bakigu. Eta agertuko altzaigu, eskuizkribo bat. Kargatzen dago, denporarekin. Eaztu intzai, Luischo, nola ditzen zan borobil, bueltak ematen duen borobil? Ikasi genuen. Eraztu, ere? Bai. Aurkitu nuen, egune bat, era guztietakoak zeudenak. Ez du ematen honek balio duenik, beste, saiatuko al naiz beste batekin. Abarkatu, aurkitzen dudan. Bueno, oien artean lan bat erakusteagatik. Bai, autore batean klikatu duzu eta bere lan batzuk agertzen dira. Bai, berriro kukiak, beti kukiak onartzen. Eta, bueno, hemen, errefrauen zerrenda guztia dago. Bueno, tira. Liburutik hartutakoa bai, hori da, adibide batzuk. Liburutegiko xagua izan daiteke bat, gaur egunean, etxetik.
Hori da. liburutegira jetxi gabe. Mhm. Eta hain zuzen ere Gidor Bilbok esaten du, oraindik eta gauza gehiago aurkituko ditugu. Eta hau hoien arti buruz esaten du, eta segurazki beste hainbat euskal testuri buruz ere jartzen badira, beste ikertzaile batzuk, halako ariketa hauek Mhm. egiten, Bai, sekulako bai, aurkikuntzak egon ze daiteke. lehen liburutegiko xagu hori joan behar Mhm. zan, hartu behar zuen ordua, toki batean, hiri batera joan, eta gaur Hori da. egunean, laneko bulegotik, irakasle baldin bada unibertsitate batean, Mhm. edo etxetik, aldi bada ikerketan lan batean norbait, pues Hori da. hola aurkitu ditzake gauzak, eta uste dut, euskara zaharra eta teknologia batzen diran puntu oso interesgarri bat erakutsi digula Gidor Bilbao, Bai, eta gu saiatu gara hemen ilustratzen, hori da. jakintza pixka behar da gurea, baino gehiago, ze termino Bai, bilatu, ze alde bat, nunbait, bai, hitz eta bai. baina, bueno, espero dut, Bai, jakinarazi tresnak hor dugula, daude, mahai gainean jarriko dugu. argazkitxo bat jarri dugu webunean, Hori da, eta bai. gure gaurko saioan ere bai. Bai, Horixe. noski, tresnak hor daude, eta hoixe, erabiltzea eta probatzea, gonbidapena Bai, luzatzen da. eta ikusle irakurlerik edo entzulerik animatzen Bai, bada, eta zerbait topatzen badu, jakinarazi, begira, ze topatu hori dugu. da. Hasieran esan duguna, ez? Partekatzearena. Bai, hori da. Artikulu bat, erakutsi ditugun lotura guzti hauek, funtzionatu ez digun frantziakoa barne, Bai, aste honetako sustatuko portadako artikulu dago. hori da. Beste tarte bat eginda, Luistxo, mila esker. Jaine! Jesus! Negoen Eta holaxe aguantatu nahian, konexioa itxi arte ez dut holaxe lortu. amaituko dugu Hola, gaurko tartea. amaituko dugu, barkatu. Hau Mila da modua. esker, Luistxo. Ondo izan.